Bueno, ariketa honetan egingo duguna izango da funtzio honen asintota guztiak kalkulatuko ditugu eta gero euren adierazpen grafikoa ere egingo dugu. Bale, gogoratu 3 asintota mota daudela, vertikala, horizontala eta seilarra. Beti hasiko gara lehenengo asintota vertikaletatik. Vale? Asintota vertikalak non aurkitu daitezke? Bueno, izendatzailea 0 egiten dituzten balioetan. Kasu honetan, izendatzailea 0 egiten da x denean bi. Orduan, asintota vertikala egotekotan hor egon beharko litzateke. Orduan egingo dugun izango da funtzioaren limitea kalkulatu x bira doanean. Eta konprobatuko dugu kasati 0 ematen duela. Ze kasati 0 ematen badu, orduan bai asintota vertikala dago. Vale, orduan egin behar dugun lehenengo gauza izango da ordezkatu, limite honen balioa kalkulatzeko, x kenbi, bean, ematen du, bi kenbi, 0, eta goian, 3 bider bi gehi bat, 7. Beraz, bai, kasati 0 motako indeterminazioa dugu, horrek esan nahi du asintota vertikala dagoela, x berdin bi zuzenean. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza izango da, grafikoan irudikatu asintota. Bai, orduan, egiten dugu horrela, asintota irudikatzeko, eta identifikatu egiten dugu, asintota vertikala x berdin bi. Vale. Orduan, orain, asintota vertikala kokatuta daukagu, baina kokatu behar ditugu kurbak, hau da, funtzioa esan behar dugu asintotaren alboetan norantza doan plus edo minus infinitora. Bueno, horretarako albo limiteak kalkulatu behar dira. Orduan, kalkulatzen dugu limitea x bira doanean eskerretik eta x bira doanean eskumatik. Vale, eta orain hemen, kopiatu behar dugu ere bai, funtzioa, 3x gehi bat zati x kenbi. Badakit gauza asko kopiatu behar direla, baina horrela egiten da. Vale, txukun usteko eta dana ondo adierazita egon behar da. Vale, orduan, biren eskerretik hurbiltzen garenean, oso hurbil dagoen balio bat, izango da, 1,9. Eta biren eskumatik hurbiltzen baldin bagara, 2,00 bat, adibidez, 2,00 bat. Vale, orduan, venga, egingo dugu. Bueno, hasteko, badakit emaitzak izango direla infinito, bietan. Kontua da plus edo minus izango da, ezta? Orduan, aztertzen ditugu zeinuak, ikurrak. 1,9, ordezkatzen baldin badot, zenbakitzailean, argita garbi ikumango du positibo. Baina izendatzailean ordezkatzen baldin badot, kentzailea handiagoa denez, negatiboa geratuko da, orduan plus zati minus, minus. Horrek esan nahi du, eskerretik minus infinitora doala, beraz, adar asintotikoa horrela irudikatu behar dut. Vale, venga, urrengoa, 2,00 bat, goian ordezkatzerakoan plus ematen du, eta bean izendatzailean ordezkatzerakoan ere oraingoan plus eman behar duenez, azkenean geratzen zaigu plus infinito. Beraz, eskumatik adar asintotikoa doa plus infinitora, gutxi gora bera horrelako gauza bat izango litzateke. Vale, bueno, listo, badaukagu asintota vertikalaren kalkulua eta analizia, eta kokatuta ditugu ere bai kurbak. Bagoaz orain, asintota horizontalak bilatzera. Asintota horizontalak bilatzeko egin behar duguna da funtzioaren limitea infinituan. Bueno, infinituan eta minus infinituan, baina bueno, infinituan egitearekin nahikoa da asintota horizontala baldin badago, azken finean gauza bera emango digu bietan, baina bueno, ondo dago biak planteatzea. Vale, orduan, ikusten dugu, infinituan egiten ari garela limitea, orduan hemen egin bergenduan asan mailak aztertu. Maila berdinekoak zirenean, kasu honetan gertatzen den bezala, egin behar duguna da koefizienten arteko zatiketa. 3 zati bat, beraz, 3. Vale, orduan honek esan nahi du, asintota horizontala dagoela, i berdin 3 zuzenean. Eta, konfirmatu daigu minus infinituan gauza bera gertatzen dela, bai? Hau da, nik limite honen balioa kalkulatzeko lehenengo moldaketa bat egin behar dut, infinituan jarri behar dut, eta badakizue x dagoen lekuetan minus x parentesiekin. Orduan geratzen zaigu minus x gehi bat, zati minus x kenbi. Beraz, mailak berdinak izaten jarraitzen dabe, orduan koefizienten arteko zatiketa egin behar badugu minus 3 zati minus bat plus 3. Bai, orduan, konfirmatzen da minus infinitoan ere joera berdina dagoela, ezta? Funtzioa 3rantza doala. Orduan egingo duguna izango da,
bi, iru. I berdin iruan asintota horizontala irudikatuko dugu. Gutxi gora bera, ja, ez da batere erreza, programa honetan zuzenak egitea. Orduan asintota horizontala, i berdin iruan. Bale, zer da orain aztertu behar dodana? Nik badakit asintota dagoela, badakit infinituan eta minus infinituan funtzioaren joera dela irura hurbiltzea gero eta gehiago. Baina nondik egingo du? Gainetik edo azpitik. Eta hementxe gauza bera, minus infinituan gauza bera. Gainetik edo azpitik. Bueno, hori konprobatzeko zer egiten da? Infinituan egiten dana da oso handia dan balio bat ordezkatu funtzioan. Adibidez, 1000. Bai? 1000 balio hartzen dugu eta funtzioan ordezkatzen dugu. Eta gero minus infinitorako hartzen dugu oso txikia dan balio bat. Adibidez, minus 1000. Bueno, eta zer egiten dugu? Bueno, ordezkatu funtzioan. Bai? F1000 eta F-1000 kalkulatu. Bueno, F1000 eta F-1000 kalkulatzen badozue, ikusiko dozue, momentu bat, nonbaitetik hemen dago. Hemen daukat kalkulatuta. Zer ematen du? Bueno, F1000 ematen du 3,0103. Hau da, iruren gainetik dagoen zenbaki bat ematen du, baina irutik oso hurbil dagoen zenbaki bat, bai? Orduan jartzen dugu 3 plus. Bueno, plus honek ez du esan nahi eskuma, hemen plus honek esan nahi du eskuma eta minus honek esan nahi du eskerra. Asintota horizontalen kasuan, horrela adierazten dugunean emaitz bat, bai, funtzioaren emaitza, edo balioa 3 plus jartzen dugunean esan nahi dugu funtzioaren balioa 3tik oso hurbil dagoela, baina 3ren gainetik. Bueno, eta ordezkatzen baldin badozue minus 1000, ikusiko dozue ematen duela 2,99. Horrek zer esan nahi du? Bueno, ematen duela ia 3, baina 3ren azpitik dagoen balio bat. Orduan, orain ondorioak. Infinitoan nondik ibiliko gara? 3ren gainetik. Orduan, infinitoan 3ren gainetik bagabiz, horrela irudikatu behar dugu adar asintotikoa. Eta minus infinitoan 3ren azpitik bagabiz, orduan adar asintotikoa horrela, gutxi gora bera, irudikatu behar dugu. Vale? Bueno, eta listo, asintota horizontalak daudenean, ez dago asintota zeiarrik, beraz, honekin bukatuko genduan funtzionen asintoten kalkulua.